bost ari jasotzen joguaz, eta egitea zan bi pentsatzeko, normalen bintzat biek goiti berlueke, bai Aibar Irigoyen da bai Jokin Izmendi, eta beste hirurok burrukan ibili behiko beha. Bai Buenatxon semia, Jon, Imanol da ni hirurok burrukan ibiliko beha, zein hirugarrengo pueston gehatu. 3 minutuko lautan da inberditugu, eta tanda bakoitzen, zilekutugu aurrengo amazeikoa, 100 kilo garria, geho zilindrua, 150 geho kubikoa, 150 eta 150 bola. Irokoitu eta, nahiko luze izango azkeneako eta zango zertetzen. Ibiltzegea, azten bitan ibiltzegea darri jauzten, hemen, eta bat itedeu fuerte samarra, baina harritanakin, 15 egunetik behin gorputzai errekuberatzeko eta ibertza jo denbora, eta orduan 15 egunetik behin ibilik eta nahi gero, bestetan lardazkatzen ibilik jasoaldik hobetzeko, teknika hobetzeko. Ez baldin lanatik ezin dezula o zozeratik, Josua gortan nahiko libertate bat dugu eta ni atzaldez naizenen adiez goizenan behin etorri naiz da. Baina normale aztelena eta azte guzteguna, dana juntatzea eta hemen jarrut egea. Hobere bai, bestela bakarrik azperreak geho zan. Bakarrik tristia. Betire talden animok eta elkarrei launduz da zeibiltzeka eta giro oso polita eta piki ez da. Giro oso polita gau behar esan hemen. Bi astetik behin ibiltzeitu garri handi hauek, baina normalen hori, zehose baldin badago beste txapelketa bate badago, bengoan txapelketa urrezko kopa uste dela, eskolarina eta harri gauztailena, eta txapelketa ugare genuen, eta entrenamentu bat areak hori egite genuen, bestia harri hunditako, moldatzen kutegea, jake azten bi entrenamentu azkon emategu, hainbesteko libertatea. Zilindroakin moldatzen naiz guztuan txona, zilindroa eta bolare bastante guztu egitzen. Eta kiloze bastante dominatzen dut, eta hoikin bastante guztua. Eta gaskina bereiz, kubiko hauekin egitzen naiz, justu xeamar. Hoi beti eta berrizateu eta justu egitzen ez horrekin. Azkenen gu jokin adibidez, danakin eko txukin ibiltzea, baina kubikon oso ona dala ikuste zailo eta orduan kubikon ondo, baina ni adibidez kubikon oso gaizki ibiltzen naiz. Eta beste hiruretan gustora, hirurakin, berreunekoa dalako pixkat zaila geratzea, baina beste hiruarekin gustora. Hemen entrenamentuan pare-pare nibitzea eta nire helburua honik entzia. Egunen bertan ikusiko, azkenen egunen bertan egorputzaldia nola da hon, da tandatik tanda nola rekuperatzezun, da hor ikuste azkenen diferentzia horre hongoa. Gainotzen justu atxe... Importantena nahi ustez etxeko lan amitzatitia. Zuk etxen kantitatean aldatzea eta plaza fondo hori ezitia tristi izatea. Etxeko lan eginezko nik uste guztua, aurretiko atzetik azkenen. Nahi aurretik baino, azkenen. Helburu bezala Imanol aurreneko aldea presentatzela, baina ni lehen urtean presentatu nintzen da, orduan lehen urteko baino zehose gehizio itia, nahi izatea, eta objektibo bezala hori jartzezu, eta lortza dema, guztua eta ez dela, belarrondoko hartu, etxea.